Atxaldeon, eta eskarrik asko, gunera etorrizatelako. Badakizue, hau, espazio horabitzen dugula pixka bat, bueno, ba, azkenean eskuartean ditugun erronka bat ipat etorkizunari begira, ba, behar da bezala, bueno, ba, gizartealekin, da eragileekin eta partekatzeko, eta aproposa da leku bat, aprobesten dugu, behin baino gehiagotan. Eta orduan, nire tokatzen gaur, bueno, sarreratxo bat egitea, eta bat ipat, gero garaziri ematea hitza. Eta esan esatea baita ere, ba, gaurkoan Gipuzkoa berdinago horrek martxan duen ekimenean kokatzen dela gaurkoa, eta ez dakitzuetako batzuk jakingo duzuen, badazpea gogorazingo duzuen, Gipuzkoa berdinago jarri genuela oindala 5 bat urte, eta hori martxan jarri genuen batik bat praktika komunitate bat bultatzeko, ba, Euskararen erabilera komunikazio publikoan sustatzeko. Hori izan pixka gure helburua, Gipuzkoako hainbat eta hainbat eragileekin. Eta orduan, ba, urtean behin egiten dugu jardunaldi bat, esperientzia trukatzeko, eta bueno, gaurkoa aurtengo ekitaldi izango litzateke. Normalean, urte bukaera alde egiten ditugu, eta egia da, ba, oso zirkustantzi berezietan gaudela, baina nola nahi ere, ba, gaurkoan, ba, nahi genioke jarraipena eman, bueno, esaten nuen bezala, Gipuzkoa berdinagoren, ba, bide horri, ez, gaurkoan. Bueno, esan 20 erakundeek osatzen dutela Gipuzkoa berdinago, eta aurtengoan gure helburua zala pixkat komunikazio arloari ematea gaurko protagonismo nagusia, eh? Eta orduan Garazi Goiaren hitzaldia daukagu. Garazik ja 20 urte daramatza gutxora, BBC eta Eskain, eta oraindik ere Eskain ez daude. Eta hemen daukat jarrita, estrategia eta eraldaketa zuzendari zaitugu. Eta beraz, ibilbide oparoa dauka batipa Britania hondian, ba, komunikabide punta-puntakoetan, eta esperientzia hori, ba, askotan gainera partekatu izan dugu gurekin, eta eskartzen dugu, nola ez, Garaziri, Goierretara, segurarra, hain zuzen ere. Eta, bueno, bere gaurko hitzaldiaren bizkarrezurra izango litzateke, ba, ikusentzunezkoak, ikuspegi globaletik Euskal Herriera begira. Hori da bere hitzaldiaren titulua. Eta gogoratu, ba, gure partetik bintzet, instituzionalki urtea daramatzagula, ba, Euskararen inguruan, alde batetik gizartearen erabilera, iztunen erabilera sustatzen, eta hori egiten modu berritzailean, bai ikusentzunezkoen arloan, adibidez, bideo jarri genuen martxan Tabakaleran ikusentzunezkoa sustatzeko, eta gero baita ere, ba, oraintxe Badalab laborategia baita ere martxan jarrita daukagu, hor ere erabilera arloan berrikuntza sustatzeko euskalgintzarekin da gizarte osoarekin elkarlanean. Orduan, bueno, nik uste dut ekimen honek ere, ba, badaukala zentzua, baina ikuspegi zabalago batean erakunde ikuspegitik lehentasuna eman dugulako espreski eta espezifikoki euskararen erabilerari. Eta besterik gabe, Garazi, bazurea da hitza, eta berri gara, mire esker etortzea batik. Daukat depositibena? Kaixo, arratsaldeon. Depositibena kastea eta emeta artea, bueno, plazer bat hemen egotea, eta plazer bat hainbeste aurpegi ezagun, baita aurrez aurre ikustea. Bas, goera oso arraro batean bizi gara, eta bueno, Helenek esan zidanean, ba, gonbitea luzatu zidanean, ba, ilusio handi hartu nuen. Ba, aurrez aurre egiteko aukera izateatik, ba, akit gaur jente guztiak ezin duela hemen egon, eta streaming bideaz jarraitzen egon godirela. Baina, bueno, bat ezer ilusio egin zidan, ba, beti sinistu dudalako perspektiba berriek ekartzeak daukan indarrean. Eta nire ibilbidean, ba, hori ikusi dut, ez? Ba, bai, aniztasunak eta perspektiba berriek nolako eragina izaten duten. Eta horregatik, ba, egin zidan ilusioa. Ba, nik azkenean, 20 urte dan amatzat erresuma batuan, ikusentzunezkoetan lanean, horrela hiru aritan ibili naiz komunean, estrategia, negozio garapena, eta gero aliantzak eta edo ba, partnership edo deitzen diogunak hori iruretan ibili naiz. BBC-en nengoenean 10 urte egon nintzenen, eta interesgarra izan zen hasiera batean, ba, mundu mailan aurrera lider lanetan zebilen baten parte izatea, eta ikustea batez ere zerbitzu publiko batek gauzak nola ongi egiten dituen. Baina gero nire, ba, hango pasanuen denboraren amaiera aldera, tokatu zitzadan ikustea beste, ba, mundu mailako beste enpresa erraldoiago batzuek,
baze eragin zeukaten BBC-en eta nola tokatzen zitzaion egoera horretara egokitzera. Eta horretatik asko ikasi nuen. Eta geroago Sky orain 5 urte daramatzat eta bueno, Sky Europa mailan da ikusentzunezko enpresa handiena, 23 milioi bazkidetara iristen da eta egin ditu bai lan egiteko modu oso innovazio handikoak egin ditu. Dago 30 telebistak ate ditu, internet dauka, mobila dauka eta ordan horrek beste perspektiba bat eman zidan. Batez ere nola den Europa mailan negozio batek arrakasta izateko zer irizpide izan behar dituen. Eta azken bi urteutan Estatu Batuetako Comcast etxeak erosi zuenean oraindik maila hori mundu mailara joan zen. Eta ibilbide guzti horretan privilegiatua sentitzen naiz ikusi eta ikasi ditudanak, horiek nolabait banik nire beste pasio bat dena Euskal Herrira begira da hori ekartzea. Ze azken batean ikusentzunezkoetan joerak eta jarrerak eta arrakastarako irizpideak berdinak dira Erresuma Batuan, Australian, Europan, Euskal Herrian edozein lekuetan. Orduan gaur nire helburu izango zen horretako perspektiba batzuk ekartzea ona. Eta bueno, zuek saio honen amaieran gustatuko litzateke zerbait gauza bat berri ikasten baldin baduzu, ni pozik geldituko nintzateke. Eta aurrera begira batez ere Euskal Herriko ikusentzunezkoen panoramaren inguruan ilusio zerbait piztea. Hori lortzen baldin badut, ni nire aldetik gustora geldituko naiz. Eta bueno, hasi aurretik pare bat gauza, hemen esango dituan iritziak nereak dira, ez dira ez BBC-renak, ez dira Skyrenak. Eta 20 urtetan ingelesez lanean nabiltzenez agian barkamen eskatu anglizismo batzuk aterako zaizkidalako eta hori ez da askotan ematen du pretentsio ikutu bat, baina ez da horregatik eta nire burua horrela diseinatuta dagoelako eta naiz eta nire ama hizkuntza izan askotan inglesera jotzen dalako burua horrela diseinatuta daukadalako. Orduan hori aipatzeko. Eta bueno, hasiko naiz orduan. Gaurko agendan 30 minutu edo horrela dituela uste dut. Marko bat aurkeztuko dut eta marko horren inguruan mundu mailako joerak eta merkatuan zer ikusten ari naizen kontatuko dut. Eta marko hori gero Euskal Herriera aplikatuko dut, nolabait diagnostiko azkar bat egin eta bukaren ere gomendio pertsonal batzuk eman nola ikusten dudan hemendik aurrerako aukerak non egon daitezken. Eta uste dute bukaeran badagoela baita ere tartea galdera eta erantzun batzuetarako. Bueno, hau da erabiliko dudan markoa, noski ikusentzunezkoak horrela borborrean dagoen gai izan da eta sektore izan da oso zaila da 30 minututan laburpen azkar bat egitea. Saiatuko naiz koherentzia pixka batekin lau foko izango ditut. Lau foko horiek izango dira edukian eta ekoizpen aldetik edukien sormenaren inguruan, gertatzen ari diren joeretan enfokatuko naiz eta lehen hasteko. Gero joango naiz streaming zerbitzuek eta mundu mailan dagoen gerra horretan zer eragin dukten, batez ere etorkizuneko oinarriak ezartzerako unean. Telebista eta zerbitzu publikoen ekologiara egingo du salto bat eta nola enkajatzen diren batez ere Erresuma Batuan BBC oinarritzat hartuz eta zein diren hor ikusten ari naizen joerak eta azkenean audientzietara joango naiz. Eta audientzien inguruan emango ditu baita ere datu batzuk. Esan bezala, izango nuke demora luzez, baina bueno, ea markonek agen lagunduko digu behintza pixka bat enfokatzen. Aste maldima naiz orduan edukien eta sormenaren alorretik hasiko naiz. Eta pare bat gauza kontatu nahi izkizuen eta esango duz zergaitik den aurrelebantea Euskal Herrirako. Hemen ikusten duzue, hauek dira mundu mailan, estudio aldetik, edukieneko izten aldetik, mundu mailako edukien 80%-a sortzen duten enpresak edo eragileak. Eta zer gertatzen ari da, batez ere azken 5 urteetan zer gertatu da. Beraik enpresa hauek diren handiak izan da ere bakarrik ezin dute biziraun. Ezin dute arrakasterik izan, ezin dute irabazi sortzen ari den ekosistema konplexuan. 2016 urte inguruan, Estatu Batuetako kable plataforma batek, Warner erosi zuen, eta hori zen, telebista plataforma eta edukiak biak uztartzeko, eta bien aldetik beste proposta batekin joateko audientzietara. Orduan horrek, negozio modelo ezberdinak planteatzen hasi zen.
Pixka beranduago, 2018an, Comcast etxeak, baita ere Estatu Batuetako telekomunikazio enpresa garrantzitsuenetakoak, ja dagoeneko bazituen Universal eta NBC estudioak, eta Sky etxe erosi zuen. Hori Europara sartzeko estrategia oso taktikoa, eta batez ere ekonomikoki modu bakarra dirua egiteko zabalkuntza delako. 2019an Disney etxeak Fox erosi zuen, eta berriro ere hor bi eduki etxeren estandandia sortzen da, eta hor hasten dira berriro ere sortzen audientzietala iristeko dinamika berriak. Modu berean, Viacom eta CBS, horiek baita bi estudio oso garantzitsua dira, elkartu ziren duela bi urte. Iaz, Discovery eta Warner Media elkartu ziren, bien artean berriro ere zegoen presioarekin, bakarrik ezin dutelako konpetitu eta edukien gastuak gorantz joaztelako. Eta azkenean, 2021an Amazon sartu zen borroka berdinan. Amazonek MGM estudio erosi zuen, hori da James Bonden frankizia daukan estudioa adibidez, eta orduan ikusten dugu ja eragile berriak hasi direla paradigma honetan sartzen. Orduan hau zergaitik axola da Euskal Herrian. Euskal Herrian axola da eduki guzti hauek iristen direlako, Euskal Herriera edozein lekutera iritsiko direlako lekuko plataformen bidez edo zuzenean sartzen hasiko direlako. Eta hauen presioa, azkenean eduki bat mundu mailan zabaltzen baldin bada, Euskal Herriera ere iritsiko da. Eta hauek dira, joera guk ikusten ditugunak Estatu Batuetan eta Erresuma Batuan, eduki hauek ari dira kontsumitzen. Baita ere, esan behar nuen, guzti honek nolabait presio positibo jarri duela ekoizpen lokalen sektorean, eta Erresuma Batuen adibidez, sortu dira BBC etxeak, Sky etxeak, sortu ditu Europar kutsuko eduki alternatiboagoak, zerbait nitxoagoak egiteko inbertsio handiak egin ditu. Sky etxeak berak, 2000 lanpostu sortu ditu hurrengo urtean estudio berriak sortuz. BBCek berdina, berriro ere bultzatuz, nolabait konpetentzia konstruktibo bat egiteko mundu globalean pasatzen ari diren dinamika eta tendentzia hauei erantzuteko. Streaming zerbitzuetara saltu eginez, egingo dut berriro ere Erresuma Batuan zer gertatzen ari den pare bat datu kontrastatuko ditut, eta Euskal Herrian honek zer relevantzia daukan esango dut. Hemen ikusten duzuen, lehenengo aldiz, iaz, Netflix eta Amazon Primeen igoera ikusten baldin badugu, 1989ko eta 1918ko igoera izan zuten beraien arpidetzek. Aldi berean, BBC eta Channel 4 direla zerbitzu publiko garrantzitsuenak berakada handia sufritzen hasi ziren. Dinamika hori oso garrantzitsua da, ze azkenean leku bakarra dago eta leku horretara borroka egiteko egunero 4-5 ordu daude jendeak edukiak kontsumitzeko. Zer gertatzen ari da erdiko kuadro horretan erakusten dudana da, bataz beste Erresuma Batuan 3 edo 4 streaming plataforma ditu etxe bakoitzak. Eta orain, gertatzen ari dena da azken 6-9 hilabetetan, hasieran 3-4 zirenak, orain 2 direla. Eta batez ere, Netflix eta Disney irabazten hasi direla. Hirugarrena izateko, borroka handi egin behar da. Eta horren atzetik izen oso garrantzitsuak daude. Hor dago Apple, hor dago BritBox, BBC eta ITV-en arteko koalizioa, hor dago Discovery. Eta ni neu, azken bi urtetan, ibili naiz Skyren streaming zerbitzuaren zuzendari bezala, eta borroka hori oso gogorra da. Eta hau zergatik esaten dut, berriro ere, joera hauek, Inglaterran agian bi edo 3 urte aurrera gogoaz, penetrazioaren aldetik, teknologien innovazioaren aldetik, baina joera guzti hauek ona datoz. Orduan, hemen Euskal Herrian beste streaming plataforma bat sartu behar baldin bada, berriro ere 4 edo 5 ordu ikusten ditu jendeak dauzka telebistaren aurrean egoteko, orduan distribuzio horrek inporta du. Eta hor tarte egitea oso zaila da. Badaude beste plataforma batzuk edo edukiak zabaltzen dituzten enpresa batzuk, baita ere arrakasta izan dutenak nitxoagoak izan da. Adibidez, badago Mubi deitzen den enpresa txiki bat, zine alternatibora hor enfokatzen dena, baina arrakasta izateko modu bakarra izan zen egunero pelikula berri bat hastea. Ez da lima dago edukiak maiztasun ezateratzen dituenik, ez dago lekua egiterik. Eta aurrera begiratzen baldin badut, zer ikusten dugu? Ondorengo 4-5 urteetan,
streaming arpidetzak 150 igoko direla aurreko esten da munduan, eta Netflixek, Disney Plusek eta Amazonek izango dute ia 150. Borroko horretan, eta batez ere, hor badago 123 beste guztia sartu behar direla, fragmentazio hori oso gogorra da, eta hor diru asko inbertitzen da. Disneyek eta Netflixek aurreikusten da, elkarren artean 200 billion dolar inbertituko dituztela hemendik 5 urte barru. Horrekin ezin da konpetitu. Orduan beste estrategia alternatiboago batzuk lortu behar dira mundu horretan konpetitu alizateko. Eta orduan, edukien munduetik horrela azkar-azkar eman dizudan goiburu hoiekin streaming zerbitzuen testuingure ulertuta, zer leku daukate telebista eta zerbitzu publikoek. Ba, erresuma batura joan ez berriro ere, datorren urtean fenomeno edo momentu oso simboliko bat espero da gertatzea. Lehenengo aldiz, telebista tradizionalaren xera, zema denbora pasatzen dugun 150 baino gutxiago izango da. Eta streaming zerbitzuak eta YouTubean pasatuko du jendeak denbora gehiago ikusten telebista tradizionala kontsumitzen baino. Momentu historikoa dela diot, banekan lanean dara matzadan 20 urteetan horri begira egon gara. Ia hori noiz pasatuko, ze momentu horretan horrek aldaketa handia suposatzen du. Hori bataz bestekoa da populazioaren jendeak nola kontsumitzen dituen edukiak. Eta pixka da horrera egingo dut horrera kontribuitzen duten kontsumitzaile gehienak zein diren. Orduan horrek zer esan nahi du? Eta erresuma batuan kontuan izan BBC bezalako etxe batek daukan indarra, daukan kultura, daukan inertzia eta gizartean izan duen eragina orain arte. Ba, inflexio puntu batuan dago BBC. Bere, bertako zuzendari orokorrak esan bezala, eraldaketa handi baten beharrean dago. Ez indutena da konpetitu Netflix eta Disney bezalako inbertsioekin. Eta orduan, bai antolamenduan, jendean eta ezagutzan, aldaketa handiak ematen hasi dira. Beraiek garbi daukate, sormenean arrisku gehiago hartu behar dela, ez nolabait eduki global edo masetara doazen horietan, baizik eta gehiago aniztasunean konpromisoa hartuz. Benetan ulertuz, kasurretan erresuma batuko jendeak zer atxikimendu daukan kulturari, markari eta BBC-ek zer diferentziazio eskaintzen duen. Diferentziazioaren puntua hori azpimarratu nahi dut, gerora Euskal Herriko testuingura maitere kontatuko dudalako. Orduan, zuzendaria BBC-koa 18 hilabete horrela dara matza, eta oso garbi esan du, estrategia garbi baten bat egonezean, BBC-ren etorkizuna oso iluna dagoela. Hau zergatik esaten dut, BBC bezalako etxe bat benetan sufritzen ari baldin bada, eta benetan telebista publikoaren erreferente eta modelo bat izan da urte askotan zehar, beste zerbitzu publiko askok oso zaila daukate gerra honetan edo testuinguru honetan irabazteko. Beste telebista publikoak nun ari dira apustuak egiten estudio eta produkzio propietan, berriro ere diferentziazio hori eta gertutasun hori jendearekiko bilatzen. Privatizazioa beti hor dago, ze azkenean sistema publikoak ez alma dute funtzionatzen, diroa beti hor dago beste eraldaketa hori azkarrago bultzatu alizateko. Noski horrek dituen arazo eta horrek hausten dituen beste hainbat gauza positiborekin. Eta baita ere, gobernuaren bete beharra eta finantziazioa borborrean dago. Ez da biablea, orain arte bezalako parametroekin jarraitzea. Eta hori momentu honetan, Channel 4, ITV eta BBC-ren artean, oso benetan eztabaidan eta mailaren gainean dagoen aspektu bada. Eta orduan, hau zergaitik esaten dut. Euskal Herrian, bai zerbitzu publikoek, sistema publikoak daukan indarra eta daukan irismena kontutan izan da, kanpotik egiten gauzak nola egiten ari diren perspektiba hori honek hartzea garrantzitsua iruditzen zait. Erresuma batuan, koalizioak zerbitzu publikoen artean oso indartsuak dira. Gauzak nik esango nuke egiteko moduak, pentsatzeko moduak nahiko aurrerakoia direla. Orduan horretan jartzen dute itxaropena. Beraiek ez baldin badute asmatzen, beste lurralde batzuetarako zailagoa izango da.
baina hor badago aukera moduan, ba, ikustea ia zertan ari diren, eta ondorengo 18 hilabete, 24 hilabetek zertara eramaten duten, batez ere ba, BBC-ren etorkizunaren definizio horretan zein diren ondorio nagusiak. Eta muinera joanez, eta kontekstu edo testu inguru global honetan, zein da ekosistema publikoa honek nola erantzuten dio ba Netflixen, Disneyren, Amazonen bultzada horri. Ba, hemen aipatzen ditudan puntu hauek, iruditzen daizkit, oso pertinentea direla Euskal Herriako baita ere, eta gero aztertuko ditut pixka detaile gaiarekin, baina lekuko kultura islatu alizatea, ba, horretan erraldoi teknologikoa handi horiek horretan ez dakite, eta hori ez da beraien enfokea. Baita ere lehiakortasuna sustatzen dute, azken batean ba, jendeak bilatzen du zerbait ezberdina, eta pixka bat ba, beste molde batuk hautsiko dituena. Eta aniztasunaren kontua. Aniztasunak aspektu asko ditu eta dimentsio asko ditu, baina ba, aniztasun kulturala, identitatearena, hizkuntzarena, oiedenak hor barruan daude. Baina aldaketa batzuk ematen ez baldin badira guzti hori ezin da babestu. Erregulazio aldaketa bat beharrezkoa da, politikak aldatu behar dira, eta batez ere orain, eta erresuma batuan diot, batez ere ba, gobernuak erabakitzen den aurrekontua ez da iraunkorra, eta finantziazio eta diriturri berriak sortu behar dira hori bultzatu alizateko. Nik uste dut hau bere orokortasunean, eta objetiboki begiratuta, hau guztiak aplikatu daitezkela Euskal Herrira modu batean edo bestean. Eta goazen azken puntura, laugarren arlo horretaran, nire markoan aipatzen duena, audientziena. Hemen berri ere analisia handia egin daiteke, baina aspektu batean enfokatuko naiz gaur. 16 eta 34 urtekoen ohituretan, guk oso gertutik jarraitzen ditugu audientzia segmentu hori. Zergaitik, ba, horiek direlako gure etorkizunaren ba, ikusentzunezken oinarria jarriko dutenak. Eta grafiko honetan ikusiko duzue, ba, bataz beste, audientzia horiek 5 ordu eta 16 minutu pasatzen dituela egunero ikusentzunezkoa konsumitzen. Eta zer gertatzen ari da hor, zer dira joerak? Ba, bakarrik telebista tradizionala ikusten 132 da. Lehen populazio horren orokortasunean esan dute 150 iritsiko dela aurrengo urtean. Baina hemen ja, ba, 118 gutxiago kontsumitzen dute. Beraz, non ari dira, zein ari dira benefitzatzen audientzia honetan? Ba, streamina, 91 minutu bat ez beste pasatzen du egunero hori ikusten, hemen jartzen duen esbo dau. Gero YouTubean, 72 minutu. Eta jokoen eta komunitate berriak sortzean, batez ere ba, Snapchat, Twitch, eta Twitter edo TikToken, ba, horri hasten da beste tendentzia batzuk sortzen. Orduan, hau oso garrantzitsua da, batez ere hemendik 10 urtera, ba, populazioa, geroz eta gehiago joera hauetan oinarritzen hasten denean, ikusentzunezko sektoreak beste parametro batzuk behar dituelako. Eta orain hasi behar delako definitzen, ba, hemendik 5-10 urtera, nolako ikusentzunezko ekosistema eduki nahi dugun. Eta bueno, hori dena bakit informazio asko dela horrela bote porrentoa nola botatzeko, baina hartu ditzagun orduan lauk kontekstu globaleko lau erronka horiek, eta zer esan nahi du horrek Euskal Herrian. Eta nik beti erabiltzen dut eta gogoko dut Paretoren analogia erabiltzea, eta uste dut Euskal Herriari hori oso egoki tokatzen zaiola, alegia. Ba, ez dago denborarik edo ez daukagu, ez gaude posizio batean norabide guztietan joateko. Esfortzua eta inbertsuak egin behar ditugu, 20% gauza horietan eragin handiena edo inpaktu handiena izango dutena. Eta hori xe gertatzen da hemen. Hartzen baldin badut ba, edukiak eta gastuen presio hori, ezin du Euskal Herria konpetitu horrekin, noski ba, enpresa globalen eskaintza zuzenean iritsiko da etxeetara, edo bestela lekuko plataformen bidez iritsiko da. Baina non daukagu 120% aukera hori, ba, lekuko produkziotan eta inbertsioetan irabazteko, estrategia askoz zehatzagoen beharra. Horiek bilatuko dute ba, erraldoi, edukien erraldoi hiekin, ba, beste gertutasun hori aurkitzeko aukera. Hauetako bakoitza gero pixkat gehiago landuko du baita ere. Streaming zerbitzuen gerran
Oso simplea da. Negozio modelo oso simplea da. Edo hilabetereko kuota igotzen da, edo beste lurralde gehiagotara joaten zara. Ez dago besterik. Hor ez dago lekurik, aniztasunak leku gutxi dauka, bere 180 horretan, hori dira finantziazioaren edo negozio modeloaren oinarriak. Badauka aniztasunak 180 horretan leku bat, eta negoziazio eta lege berri horietan oso azkarrak izan behar gara, nahi duguna lortzeko. Ez dago, nolabait papel zuri bat daukagu, ez dago, ez dago precedenterik hor, eta hor behar dugu ezagutza, hor behar dugu lidergoa, benetan ziurtatzeko, guri importatzaigun aspektu horiek lotzen ditugula orain. Zerbitzu publikoen berdefinizioan nik uste nahiko argi dagoela, ez? Arazoak eta erronkak nahiko berdina dira, eta BBC ari baldima da orain arazoak edukitzen, beste edozeinek edukiko ditu baita ere. Orduan, eraldaketa handi bat behar da, elkarlanean, bai ezagutzen, eta lan egiteko modu berrietan. Eta pixkat aurrera gazalduko duzera esan nahi duan hor. Eta audientzietan, espektatiba berdinak dira. Berdinak dira edozen lekuetan. Dirudi, agian erresuma batu, Europa mailan pixka bat aurrera atoa di joala, batez ere soluzio edo inovazio berriak aurkezterako orduan, baina joera horiek etorriko dira. Etorriko dira hemendik urte betera, edo bi urtera. Eta benetan ulertu behar dugu Euskal Herriko audientziak zer nahi duten. Garrantzitsuna zer da? Hauetako bakoitza bere horretan banaka ikusi ez gero, ez du ezertako balio. Estrategia koherentea behar da marko osoarena. Marko osoarena Euskal Herrian zer egingo genuken lau puntu hauetan, eta horrela hau generalizatuz, gero sartu beharko ginateke gehiago bakoitza dituen xehetasunetara. Baina osotasunaren printzipioa da azpimarratu nahi dudana. Egitea streaming zerbitzuen gerran guk soluzio bat edukitzeak, ez aldi maditugu beste hiru arloak lantzen, ez gara eraginkorrak izango. Ez dugu lortuko benetan behar dugun leku hori kompetitiboak izateko. Baina noski, hemen guk Erresuma Batuan esaten diogu zilarrezko bala. Ez dago soluzio bakar bat, ez dago zilarrezko bala bat, ze bestela dagoeneko asmatu izango genuen edo jakingo genuen zeintzen soluzioa Euskal Herriko ikusentzunezkoetan, ez? Baina bere horretan barrura sartzen baldin gara gauza berdinek daukatea garrantzia, edo zein lekutan gaudela ere. Eta nahi dut, hiru aspektu hauek, aipatu nahi ditut, ze joerak, jarrerak eta audientzien espektatibak berdinak dira edo zein lekutan. Jende batzuk askotan esaten didate, zu beste eskala batean ari zara. Bai, hori egia ni beste eskala batean ari naiz, baina zein da alternatiba? Ez egitea edo erdibideko gauza bat egitea hemen. Orduan, egin dezagun behintzat benetan funtzionatzen duten gauza, joerak daudenak, hoiei eutsi behar diegu, eta hoietan benetan fokoa jarri. Lehenengo kontua, esperantzen horrea joan aurretik, edozein plataforma digital edo telebista baten aurrean esertzen garenean, bi helbururekin esertzen gara, orokorrean. Edo badakigun zerbait ikustera goaz, zerbait ikusi nahi dugu eta badakigu zein den eduki hori, edo ez dakigu zer ikusi nahi dugun eta zerra bilatzera goaz. Bi egora egietan, lehenengoan, nik baldin badakit esertzen ez telebisten horrean, eta noa telesail jakin bat ikustera. Zer axola du une horretan? Axola du eduki hori ahalik eta azkarren hastea. Ahalik eta denbora gutxiena pasa behar dut, guk deitzen diogu, edukiaren aurrean jartzen garen une hori nola kapitalizatu behar dugun. Hortarako zer erabiltzen dugu, esertzen aizena neurtzen dugu eduki bat ikusten hasteko denbora. Neurtzen dugu egun horretan bertan zenbat aldiz joaten garen eduki horretara. Eta gero jartzen ditugu interbentzio pertsonalizatuak egiten ditugu, benetan edukiarekin konexio hori mantentzen jarraitzeko. Duela, eta hori da esperientziaren kontua, ez? Nola egin behar dut, nik edozein plataformarekin, edozein edukirekin, edozein streaming aplikazioarekin ireketzen dudanean, esperientzia hori nerea izatea. Ni hori eduki bat ikustera badimanoa, nahi dut sentitu niretzat dela. Zergaitik, beraiek badakitelako nire zer interesa den zaidan. Neri, nik aurretik edo
nola de pertsonalizazio hori lantzea. Eta adibidez, duela 10 urte horrela, Netflixek hasi zen jartzen telebista manduetan botoia, ez? Netflixen botoia. Eta hori zen azkenan egin nahi zutena, kontrola hartu eta beraien esperientziara jendea eraman, ahalik eta azkarren. Eta orduan bebezenen bilen, bazakiz, 10-10 urte horrela izango ziren, eta orduan, guri interesetzen zitzaigun, Netflixe, da, sartu aurretik, BBC-ren edukiak baita ere, harrengandik oso gertu egotea. Orduan pantailan, Netflixen ikonoa baldemazegoen goran ezkerrean lehenengo posizioan, BBC-ek nahi zuen egon, bigarren posizioan. Eta horretarako, reguladorekin, gobernuarekin negoziatzen genuen, zerbitzu publikoen aukerak babesteko. Orain horrek ez du inporta. Hori ja pasatu da. Orain ere alabak hartzen du mandoa, eta ahots komandoz esaten du eduki hau ikusi nahi dut, eta eduki hori hasten da. Berari berdin zaio, eduki hori Netflixen dagoen, Disney dagoen, Amazon dagoen, ez daukagu jakin beharrik. Eskaietxea esperientzia horretan lanean ari da. TBC esperientzia horretan lanean ari da. Kontrolatzeko, interbentzio bat egiteko, eta ez jartzeko barrera bat, audientzia eta edukiaren artean. Pertsonalizazioaren kontua, horrela modu, anekdota moduan, Netflixe dauzka 8.000 programadore edo produktua, Netflixen produktua garatze duten 8.000 pertsona. Horietatik eren bat pertsonalizazioan lanean ari dira. Zergaitik, Netflixera joaten garenean nahi dugulako guretzat den sarrera hori ikusi. Nahi dut, nire nik ikusi nahi ditudan, edukiek ikusi nahi ditu lehenengo horrian. Nahi dut, Netflixek jakitea niri zer interesetan zaidan. Ni garazi naizen aldetik ez ikusi dituen edukien gati bakarrik. Zein diren, zer kukitzen nauen. Zein den, interesetan zaizkidan gaiak. Eta hortiz doaz tiroak, ez? Eta diferentzia zeren kontuak aipatuko dut. Eta hau ez da nik esan dakoa. Hau, analista ezagun batek esan zuen. Eta galdera zen, baina hau oso azkar doa, ez dugu konpetitu gauza guzti hauekin, eta baina nork irabaziko du hemen. Zer, azkenean denok kopiatu dezakegu eta joan gaitezke gutxi gora bera bide berdinetik. Eta beraiek esaten duten erantzuna da, laugarren paretaren kontzeptua ateratzen dute. Eta nork irabaziko du, laugarren pareta hori zeharkatzea lortzen dutenak. Hori da, audientziak konexioa eta gertutasuna sentitzea da helburua. Eta hor, nik uste dut Euskal Herrian aukera handia daukagola. Hor dauzkagolako identitatea, hor dauzkagolako euskara, hor dauzkagolako gure komunitatearen kontua. Baina nola egiten da hori? Eta hor dago gakoa, ez? Nola egiten da hori? Nola egin behar dugu? Hori identitatea euskara gure ohiturak islatzea edozein plataformarekin interakzio batean gaudenean. Eta hor, ni bai ibilina ez horre puntakoa diren enpresetan ez, baina disiplina berriak sortzen ari dira. Azken batean, Netflix bat, edo Twitter bat, edo EITB nahi eran, denak produktuak dira. Produktu batzu dira, orduan produktuen kudeak eta den disiplinak indarra handia dauka. Produktuaren kudeak eta psikologiarekin nahaztuz, datuekin nahaztuz, pertsonalizazioarekin nahaztuz, horrek mugatzen du negoziaren bidea. Ez da negozio modelo bat sartzen dela, eta bakar ez dagoela produktua edukiak baino garrantzitsua bihurtzen ari da. Eta orduan horrek bai eskatzen ditu Euskal Herrira lan egiteko modu berriak ekartzea, eta produktua garatzeko hemen ez dali badira horrelako gauzak egiten, ebengo edozein pertsonak erreferentzia bezala dauka Amazonek zer egingo duen, edo Netflixek zer egingo duen, edo benetan aurreratak dauden enpresak zer egiten duten aspektu horretan. Eta ez dut irudi oso pesimista emanak, ze badaude aukerak oraindik, baina zein da hemen emanak dudan mezua azkar egitearen kontu hori, ez? Badaude, arrakasta izan duten plataforma gutxitu batzuk, badaude berrikuntza aitzindariak eman direna eskala txikietan,
bai Galesen, Zelanda Berrian, erabiliz komunitateen kontzeptu hori uztartuz eta sustatuz nola gertutasun hori lehen aipatzen nuen konexio hori, nola irismen hor, guk lortu nahi dugun irismenean hori nola maksimizatu behar dugun. Eta noski gaur ez dauka denborarik, horiek hori buruz luze hitz egiteko, baina badaude kasuak, baina kontua da denbora aurrera doala. Eta izatea bere osotasun horretan, ez baldin badaukagu estrategia koherente bat, eta benetan axiolak zaigun horretara ez baldin badugu enfokatzen, jan egingo gaituzte, eta hori leku askotan gertatzen ari den bezala. Eta orduan, bukatu nahi dut, pixka bat nire gomendio batzuk emanez, eta zein, BBC-ko zuzendariak esaten zuen ez, zein jokotan gauden erabaki behar dugu. Ezin dugu berriro kontekstu zabal batean joan, ezin dugu konpetitu denekin. Orduan, izan gaitezten honestak, eta posizionamendu berri bat egin behar da, benetan zer nahi dugun lortu definitzerako orduan. Nire ustez, nik hor 2030 estrategia deitu diot, eta zer esan nahi dut horrekin, edo zer da horren muinean dagoena, edo zein da estrategia horren galdera nagusia. Bada, Euskara erdigunean daukan ikusentzunezkoen parametroak zein dira 2030 urtean Euskal Herrian. Eta estrategia hori hartzen baldin badugu, edozein estrategiak, horrela, simple, hiru ardatz nagusi ditu. Zer egingo dugun, zergaitik egingo dugun, eta nola egingo dugun. Nik uste, zergaitik egingo dugun hori nahiko garbi dago, ez? Badago gure identitatea daukagu, gure kultura, gure hizkuntza, komunitateak benetan ezberdinak egiten gaituenak. Eta hori da babestu behar duguna. Ez baldin badugu hori babestu nahi, eta ikusentzunezkoek ematen dizkiguten gailu eraginkor bada, irismena luzatzeko, gailu eraginkor bada, belaunaldi ezberdinetara iristeko. Orduan zergaitia, nik uste du nahiko garbi dagoela. Nola egingo dugun, horrela aipatu dut eraldaketaren beharra, erreformaren beharra. Eta zer da benetan esan nahi du nana erreforma horrekin? Dimentsio ezberdinak daude ez. Bai ekarri behar ditugu lan egiteko modu berriak, hori esan duten produktuaren disiplina hori, edo datuena, edo teknologia berriak. Baina urrets txiki horiek ez dira nahikoak. Ez dira nahikoak aldaketa bat egin behar baldin bada, lan egiteko moduan transformazio bat egon behar da. Bai elkar lanean, eta nik hori ikusten dut Erresuma Batuan, eta bere osotasunean ari naiz ez, zein da estrategia horretan hemen zaudeten eragile guztiok bete beharreko papela. Baina ez banaka bakoitza bere bide bakarra eginez. Bere osotasunean zer dago komunean, nola lortuko dituzue, jartzen dituzuen helburu horiek. Eta badaude, noski euskera, erdigunean jarrita, azkenean zer definitzea da zaia, zer da benetan, zein izango da 2030 urtean Euskal Herriko ikusentzunezkoen testu inguru optimo bat. Zer da, zer nola irudikatzen duzu hori? Baina irizpideak definitzean nahiko erreza da, edo behintzat ambizio maila bat definitzean nahiko erreza da. Zer esan nahi dut horrekin? Adibidez esaten baldin badugu, 2030 urtean hiru plataformak jaso behar dute Euskal Audientziaren 160%-aren trafikoa. Hori da irizpide bat jarri dezakeguna ambizio bezala. Edo edukien 165%-a egon behar da, euskeraz egon behar da. Edo zein da, irizpide horietan zer papel betetzen dute azpitituluek, zer papel betetzen du streaming plataforma batek, zer papel betetzen du jokoek, sare sozialek, bere osotasunean, baina neurtuz. Neurtuz horietako bakoitzak nola kontributuko duen helburu horietara.
eta gero nola definituko dugu konexio hori? Eta benetan, agian gaur ez dago denborerik askoz zabaltzeko konexioaren kontu hori, ez? Baina adibide bat emateko, ba, nola neurtzen da adibidez gaur egun EITB-ek ba, euskal audientzarekin lortzen den konexio hori? Ze parametro ere biltzen ditu, zer dira neurriak? Guk eskain, streaming zerbitzuan, 30 parametro erabiltzen ditugu. Eta egunero neurtzen ditugu. Eta jendea dago, ba, erantzunkizuna daukate, parametro horiek hobetzeko. Zergaitik, horiek direlako, gure inbertsioa zehazten duten arrazoia. Parametro jakin batzuk, esaten baldin badute, konexioa ba, 105% igo dute, orduan inbertsioa alde horretara joaten da. Ez daukagu denborarik, inbertsio egiteko eraginaz daukaten gauzetan. Eta berriro ere noa ba paretoren lege horretara, ez? 120 hori zein den asmatu behar dugu. Eta noski ez da, eta orain esango duze, baina hori beste eskala batean da. Bai, baina bueno, orduan arditzagun 5 parametro. Zein izango dira euskal audientziakin benetan konexio hori neurtuko duten 5 neurri eraginkorrenak. Eta nola ze eragin izango dute enpresa ezberdinek. Orduan hor, iruditzen zai lanketa handia egin behar dela. Baina nola? Baina bere osotasunean. Bere osotasunean hartuz. Ez individualki enpresa bakoitzak hori eginez. Eta orduan azpimarratuko dituzken gauzak hori dira. Neurtu ezin dena, ez du balio. Orduan gehiago mentalidade hori aldatzera, benetan eragina neurtzera. Elkarlan mota berriak sortzearena. Eta hirugarrenez, ba, eraldaketa bat behar dela aspektu batzuetan. Eta bukatuko dut, ba, hori zergaitik, ba, guk ez baldin badugu egiten, guri egingo digutelako. Mila esker. Bueno, Garazi, eskerrikako hitzaldiaren gatik, uste benetan interesgarria izan dela, panorama utzi diguzu oso irikia, nik uste galdera askokin, kezka askokin baitare, ba, mundu asko eta azkarra aldatzen ari delako, eta guk Euskal Herritik gure txikitasunetik, ba, piezak nola mugitu, ba, hor daukagulako erronka handia herri bezala, ez? Ez dakit, pentsatzen da galderak egin nahiko dituzuela, aukera paregabea daukagu hemen Garaziren eskutik ba, gogoetarako, eta bueno, ba, argi pixka ikusteko denon artean. Ez dakit norra animatzen den. Ben. Arratsaldeon, Garazi, EITB-ek iragarri du primeran izeneko streaming plataforma jarriko dula martxan, eta zure iritziz ze ezaugarri izan beharko lituzke plataforma horrek, eta pixka bat diferentzizazioa, euskara aipatu duzu, arlo horretan behintzat plataformak nola jokatu beharko lukeen ere euskararen alorrean. Kaixo, urte. Bueno, nik esango lukena da, hori bere individutasunean, streaming plataforma horrek zera gine zango duen ondorioztatzea oso zaila da, ez? Zerik ez dakit ze helburu jarri dituzten, ez dakit adibidez zein den ambizioa. Zer garbi dago zenbat egunero, zenbat pertsona joango dire, zenbat pertsonek erabiliko duten hori. Garbi dago nola mugituko duen, ba, nola hobetuko duen euskararen erabilera. Orduan oso zaila da eta berri nora osotasunera, ez? Ba, badibidez logikoki, ba, streaming plataforma bat euskeraz edukitzea logikoki ba, zentzua dauka, ez? Baina gero, hori ez daldima da egiten behar den bezala, ez daldima da inbertitzen esperientzian, ez daldima da inbertitzen edukietan, euskerari ez daldima zaio ematen daukan garrantzia edo oraindik daukan garrantzia baino gehiago, ba, gien ez du lortuko ba, espero ziren emaitzak. Orduan, egiteko ba, benetan erabaki koherente bat hartzeko bere osotasunean, ezin da hori, ba, aislatuta, ikusi, zer gehiago gertatzen da aldi berean. Streaming plataforma hori dagoen momentu berean, zer egin behar dute, ba, irratikatek zer egin behar dute, edo zer egin behar dute egunkari nagusiek, edo, ulertzen duzu, orduan, ba, ez dakit, zain eustez, ezin dizut erantzun hori hola zehazki, baina bai, ba, hemen esan ditudan gauza asko, ba,
ba, teknologia aldetik innovazioen aurretik egon gola, ez deni orain gertatzen zaitez, etortzen da izona, ikusten dut Euskaltel plataforman edo nahi eran bera, ez? Esperientziarekin, erresuma bat dendauken esperientziatetik oso atzeratuta dago, orduan frustrazio bat eragiten dit, ez? Eragiten dit, ez din naiz iritsi edukietara, nik nahiko nuken edo oituta nagoen bezala. Orduan, horrelako arlo batzuetan, ez aldi mada gehiago inbertitzen, ba, agien inbertsio hori ez du ainora, edo ez du lortzen daukan, edo espero zen eragina. Orduan ere gomendio izango zen, ba, bai egin behar dela ariketa bat ikusteko benetan zein den ambizioa zen maitza lortu nahi diren, eta gero erlatiboki ba, ikusi zer beste gauza egin daitezken eta zein diren interbentzio eraginkorrena. Ez dakit beste galderarik daukagun. Bueno, streamingez jarraitzen ari den Iban Arantzabalek, Goiena eta Tokikomeko Ibanek, galdera hau bidaltzen dizu Garazi. Zelan erabili inteligentzia artifizialak ematen dizkigun aukerak azpitituloetan? Badaukagu zalantza handia. Gure webguneak klik bakarrean eta erraz jarri gazteleraz zein beste hizkuntzetan irakurgai, ikusgai, entzungai, hau da, hizkuntza gutxituak zelan jokatu beharko genuken gai honetan? Ba, bueno, ni ez naiz aditua inteligentzia artifiziala, guk inteligentzia artifiziala erabiltzen dugu, sektore askotan erabiltzen dugu, ba, datuen analizian, baina hor esango nuke gu ez garela lehenengoak hori egiten, hizkuntza gutxituak, azpitituluak modu eraginkorrenean azaltzea hori beste leku batzuetan eginda, ez? Orduan, ba, hori alde batetik dago, nola egin niri horrek ez ninduke kezkatuko, praktikotasunak edo mekanikoagoak diren gauzak lortuko dira. Hor gehiago ikusten dut, ba, indar egin beharra negoziazioetan, bai, ba, politikak eta erregulazioa, ba, gure alde jartzen. Ba, beti ba, bestute edukitzeko portzentaia altu bat, eta badakita aurrerapenak eman direla azken aldean, baina hori ez da nahikoa. Ze hori ez da nahiko, hori egongo da hemendik urte batzutara, beste behar batzuk egongo dira. Testu inguru oso azkar doa, ez? Orduan, bueno, Ibanek nabemadu Iban hitzen egongo dugu detaile gehiagoarekin ez, baina bi aspektuek prozesena nola egiten den hori kopiatu behar da, baina gehiago da, ba, nola jarri behar ditugun adituak benetan negoziazio horietan ba, alik eta emaitza hoberenak lortzen. Lehenengo eta behin eskerrik asko itzaldi gaitik, gauza asko izan dira, baina bueno, babiz apurka-apurka jasotzen. Orain txepertan aipatu duzu erregulazio falta dagoela, eta hemen esate baterako Bizkaiara ba, eta Gipuzkoan ez daukagu ikusentzunezko komunikazioaren legerik, ez da kontseilurik ere ez. Zeran ikusten duzu, premiarik ikusten duzu hori espazio, bueno, ikusentzunezkoak arautzeko, bestelan ere, ba, bueno, Madrileko legearen menpe gaude, eta lege hori ere, ba, bueno, ez da oso egoki ere. Bai, ez zarantzare gabe, ba, azkenean, ba, hor guk dauzkagun trabasko ditugu, ez? Ba, ezkuntza gutxito bat izateak, ba, menpekotasun horrek ematen digun, ba, oztopo ez gain, ba, ba, Espainia berak, ba, erregulazioan, ba, ez du, ba, kompetitzeko, ba, Netflixen adituekin edo Amazonen adituekin, ba, beste abidera batean joan behar da horrez. Orduan, ba, guk gurea babesteko bai ikusten dut beharra, ba, zerbait diferentziatuko gaituena egitea eta hor inbertsio bat egitea. Zergaitek ikusi dut nik ba, bai beste eskala batean ez, baina ikusi dut ba, bai BBC-ek edo Esforziek Galesen edo BBC Albak Eskozian, ba, egon direnean beste puntu, ba, horrelako puntu inflexio batzuetan bultzada eman bartzaionean nola negoziatu den gobernuarekin nola negoziatu den ba, telekomunikazio regulatzaileekin, ez? Eta horrek bai eskatzen du benetako ba, esfortzua, benetako konpromisoa eta benetako ba, ba, dedikazio bat nahi duguna lortzeko, bestela beste batzuen eskuetan gaude. Orduan, ba, sene berriro noa, ba, zer da lortu nahi duguna? Pentsatzen baldin badugu, ba, azpitituluek bai lagunduko digutela ba, lortu nahi dugun helburu horiek, euskararen erabilera, komunitateak, konexioa, kultura sustatzen, ikusten mamme dugu hori parametro garrantzitsua dela, ba, ba logikoki jarri behar dugu hor, nire ustez, indarra baino lehenengo galdera hori erantzun behar zaio, ez? Badirudi daudela fronte asko daude irikita, eta ez dakit ba koesio bat dagoen denaren inguruan.
Garazi, nik neukan galdera bati pasentatu nahi nuen edukietan. Alegia, momentu batean nik ulertu dut, irutu zait ulertzea, batzuk esaten zen nuela edukien finanziazio ikuspegitik zen dituela bi alternatiba. Bata da, kuota jotzea, ala, bigarren hau izango litzateke, kanporatzea eta edatzea. Ez? Eta orduan, gu daukagun eskalarekin, herri bezala, edukiak sortzeko momentuan, nik eskatzen nagoena da, eduki horiek, egotea, eukitzea audientzia bat, eta audientzia hori goruntz batea, baina hortarako nik pentsatzen dut egin behar duzula izugarrizko inbertsioa, eta baina lehiatu behar duzula izugarrizko, zuharlako mila diren beste batzuekin. Eta hor, lehia horretan, iruditzen zait, herri bezala estrategi bat eduki beharko genukeela hortan ere. Ez? Orduan, izun nola ikuste duzu dialektika hori alde batetik, ez? Zu behar duzu diferentziazio bat, behar duzu pixka komunitate baten inguruan eduki batzu sortu, baina hoien eskalabilitatea ez da hain erresa, eta beraz, hoiek iraunkorra izatea finanziazio ikuspegi baita ere, ba, problematikoa izan liteke. Horren inguruan nola ikuste duzu? Ba, bueno, guztiz ados eta interpretazio guztiz egokia izan egin duzuna horrez. Hor kontua da, esaten duzu moduan, hemen ez gaude, hemen eskalak ez du balio. Baina hemen, baina eskalak eta Netflixek edo Amazonek sortu dituzten edukiak ez dute betetzen hemengo jende guztiaren beharrak, ez? Garazi Goiana ezen aldetik, nik daukadan interesa, nik gertu sentitzen naizen eduki batzuk, hoien beharra ere badut. Eta gure helburua baldin bada, hoiek egunean ez ditut bost orduetatik, agian lau ordu pasatuko ditut Netflixen edo Amazonen edo Disneyen, baina gure helburua baldin bada ordu bete, eta hau hipotesi bada, ez, ordu bete pasatzea niretzat esanguratsuak diren eduki horietan, horrek definituko du orduan hor zer behar dugun, ez? Eta horrekin definitu beharko dira, badiozun moduan, bai estrategia eta baita finantziazio modu berriak. Dik arazo ikusten dudana da, badirudi orain, daude proposamen asko, horrela individualak, eta kohesio baten faltan, zaila da benetan ulertzea, ordu bete hori nola beteko da. Ez? Eta modu asko daude, baina nik uste asko taktikoak izan behar garela, askoz konkretuagoak eta neurtzen ditugun evidentzia batekin joan ezen dira helburuak. Nolabait arrakastaren irizpideek ez direla argudiagarriak. Guretzat, Euskal Herri nazio bat bezala, garrantzitsua da, gure biztanlegoak ordu bete, eta ordu bete berriro ez hartu haue ordu bete da bezala ez, baina hori guretzat, enpresa ezberdinentzat hori garrantzitsua da. Eta orduan horrek esango agian ekoitzaitzen finantziazioa igo behar da honetara. Edo agian inbertitu ordez beste alde horretan berbideratu behar dugu inbertsio beste leku batera. Orduan aukerak badaude, baina nik uste dut askoz izan behar gara enfokatuagoak horretan zer lortu nahi dugun. Eta bai noski ez daga ekonomia emaitzak ez dira berdina, baina ez da konparatzea, da batez ere guri dagokigun lekorretan ze jokotan aritu behar gara. Apa Garazi, arratsaldeon, Iñaki Lasa nauzu, ekimenekoa. Galdera bat egin nahiko nizuke. Horlako zerak, aplantatzen direnean, maiz ateratzen dira eta rekurrenteak dira konzeptu batzuk, ez da? Aurrera egiteko batasuna behar dela, elkarlana, bakarka ezin da, bizka bat indarrak, sinergiak bilatu behar dira, eta bar. Horrekin, idea horrekin, guztiz bat etorrita eta kontuan hartuta, Europak hizkuntza gutxiagotu pila bat duela, ikusten duzu faktible, betetzeko modukoa, proiektu bat, estrategia bat, hizkuntza gutxiagotu horiek dituzten komunitateak batuko lituzkena, ze, bai, hori behintzat, segurazki ez dago, aipatu dituzun plataforma horien agendetan, ez da? Nola ikusten duzu posibilidade hori? Pentsatu beharko nuke ez, baina esango dizu da adibide bat, ni BBC-en nengoenean Europan badago telebista publikoen konsortzio bat, ez? EBU deitzen da, eta nola baita helburua diozunaren antzekoa da, ez? Nola telebista publiko ezberdinen artean sinergia bilatu eta nola agian
denak komunian daukagun zerbaitetik bultzada eraginkorragoa egin. Hor, nik ikusten nuena zen, bai, intentzio ona da, helburuak badaude, baina askotan ekintzak falta dira. Ekintzak falta dira, ze azkenean dena finantziazioaren esku dagoelako, ez? Hor da, modelo batzuk ez baldin badira hausten, eta benetan ez baldin badago predisposizio bat, ba, bai babesteko hizkuntza gutxituak, bai, ba, sinesgarria dena, ba, hizkuntza gutxitu guztiak elkarrekin baldin magoaz, ba, indarra handiago egingo dugula. Logikoki, agian bai, baina, agian ez dute, pasatu zait horre aurkezpenean lehen esatea, eta pasatu daizkiz ziur gauza asko baita, baina orantxe goratu naiz, nork lideratzen duen hori oso garrantzitsua da, ez? Eta benetan, ba, agian elkarlana sortu daiteke, ez? Baina nor da pertsona eta da, pertsona bat edo erakundea erantzunkizuna daukana borroka hori aurrera bultzatzeko, ez? Eta horren faltan, ba, egon daiteke estrategia bat bakarrik, ez? Baina ez baldin badugu benetan pertsona bat, erakunde bat, benetan emaitzak eskatzen, inbertsioetarako erantzunak eskatzen, hor faiatzen du zerbaitek, ez? Ordan ez nuke jakingo horrek zera erainkortasun izango luke, baina bai printzipio batzuk bete beharko liratekela, ez? Helburu garbiak eta batez ere nork egin behar du, zerrik ekartzen du ezagutza, nork ekartzen du lidergoa, nork ekartzen du benetan evidentzietan eta datuetan oinarritutako estrategia hori borroka egiteko ze gogorra da. Ni egon naizen lekuan, ba, lehen aipatzen izuen hirugarren espazio horretan lekua bilatzeko erresuma batuan, hori gogorra da eta guk Premier Leagueko eskubidea dauzkagu. Eta guk dauzkagu milioika eta milioika diru sarrera eduki Europa mailan sariak irabazten dituzten eduki dauzkagu. Eta hala ere zaila da. Orduan, esan nahi zut, ezin degula pentsatu ba azkenan estrategia papel batean jartzea ez dela nahikoa. Eta ni horretan oso hori oso garbi daukat, ekintza, bultzatzea eta lidergo hori ezinbestekoak direla. Txaldeon garazi, eskerrik asko. Zuen zanen lanbidetan edo zaren enpresatan, teknologi berrien, egon da, espartan du bat teknologi berriak egin azatzen, ez? Ikusten duzu, azkar xamar salto teknologiko bat tresnetan egon goztena. Bio, neurobiologok tari dira ipatzen burmuinean indako txip batzuk, markada gutxi barruen godiela, eta ikusiko ditugu gauzak begietan, ez begiekin, baiz eta begietan ikusiko ditugu gauzak. Bazkazua departamentuak ezautu dituzu, lan hortan nahi dienak, hori da bat, eta begarna, goi 2 milioi gara, denak kontutan hartuta, eta baitatik, segun hizkuntz politikako ardura dunak ze humorekin jakitzen dien, ba, izan gaitezke 800 mila, milioi bat ola, euskaldun garenak edo galako produktuak modu aktibo eta pasiboan jasotzeko moduan. Gure tamainako herriak, Eslovenia eta horiek dira gutxo era, ez zautzen duzu, pakizu bote daune, ez eta estatu batzuk izan, hizkuntza estatal bat izan, estatu bat dira, bere legislazio propioa deuki ezakete gainera. Ez zautzen duzu lako esperientziak zertan nola aurreiten dioten kanpotea atorkien ugolde horrei, Danimarkak edo pixkat gure tamainako, guk gaina ez gehi 2 milioi euskaldun, guk gehi 2 milioi euskal herrian bezikienak, eta gero 800 mila, milioi bat, berin zain, baina, bueno, garenak. Ez daute dituz esperientziak nola idien beste estatu horiek, estatu bat izan dara, estatu horiek nola idien aurreiten uolde horiek edo. Zare dut, barkatu, herri txiki batzuetan, estatu txiki batzuetan, goi mailako unibertsitate ikasketa batzu ja ingelesa egiten dira. Ja ukoiten diote ja goi mailako irakasleak topatzea zaila da, eta hor du goi mailako oso espezializatua diren ikasketa batzuk zuzenean ja ingelesez eskintzen dira. Ba, lehenengo galderan, teknologiak nola hoien evoluzia eta nola aurrekustenan, ba, bai BBC etxak eta bai eska etxak baita badauzka departamentoak horretan daudenak, ez? Ba, deitzen diogu edo teknologia emergenteak edo zer datorren ari direla analizatzen. Kontua da, bueno, bai datuen kontua oso azkar doa, eta, baina zaila da aurre ikuste, ez, orain, inorketzuen bentsatuko duela 10 urte Netflix orain dagoen lekuan egongo zenik, ez, edo
edo nondik egongo ziren joera hauek zer egongo ziren markatzen. Momentu honetan, askotan aipatzen duenik, esperientziaren kontu hori, ez? Ba, azkenean nola kontrolatu behar dugu ba, eduki baten aurrean gaudena, edozein lekutan gaudela ere, ba, konexi hori sortzea. Eta hori bai izan daiteke, ba, diozu moduan, ba, gehiago kontu neurologikoak edo psikologiaren kontua hor asko sartuz baita ere, ez? Baina, egotea ba, orain arte bezala edo, bueno, ja, geroz eta gutxiago, ez? Baina, jartzen garela telebistaren aurrean eta egonan besterik gabe edukiak ikusten hori badoala ikusten dugu, ez? Ba, beste ba, komunitate batzuk sortzea edukiak kontsumitzenaren garen bitartean eta norberaren pertsonalizazio hori nire bizitzaren parte bat da edukiak kontsumitzen dudan une hori, ez? Eta ez da bakarrik entretenimendurako, ba, izan daiteke baita ere, esperientzia partekatzeko, gehiago ikasteko, orduan, ba, ni ez nahez aditu horretan, baina bai dago ba, guk bete daukagu jendea, ba, ari dela hori hori ikusten, baina aldera da, zein nork irabaziko du, zer da urrengo goza oso analistik ere ez dute asmatu, ez? Ba, Netflixek egin ditu saiakerak jokuen inguruan, eta ez dauka atrakzio gehiegi, horren inguruan, ba, nola edukiak eta jokuak uztartu, ez dakit, agen, ez nahez oso ondo erantzuten ari matxal hori, baina ba, horren inguruan. Gero, bigarren galdera, zein herri txiki, ba, agian hori galdera orokorra da, ez? Baina segun zertarako, adibidez, bueno, Eskandinavian beti izan dira bai zerbitzu publikoen barruan edo eta edokien sormenean baita ere, ba beti izan dute innovazio pixka eta aurrerago joan dira, ez? Lan egiteko moduak ezberdinagoak direla ikusi dut, nik hori ikusi dut, ba bueno, Ginebran egon nintzenean telebista publikoekin lanean, ba dirudi ba mentalitatea edo arriskuak hartzeko ba inertzia horiek badauzka dela pixka bat aurreratuagoak. Gero, gertatzen ari dena da beste fenomeno bat oso garrantzitsua, ez? Ba, produktu hauek garatzeko badera delako aplikazioa dela, plataforma badela, edukiak direla, ba, azkenan ezagutza konkretua behar da, ez dago jende nahikoa. Ez dago jende nahikoa ba, hoie garatzeko, eta orduan, ba, gugoaz ba, hasiera joaten gara jende bila, ba, agena merkeagoa zirelako, baina gero ba, beste aspektu batzu daude, ez dutela adibidez ba, kalitatearena, edo erarako, edo gertutasuna, ez, ba, eragozpena direla. Eta badaude Europa ekialdean, ba, sortzen ari dire horrela nitxo batzuk, ba, produktuen garapenean aurreratuak direnak. Ordan horrek, logikoki, ba, baldima dago ba, hub moduko bat, edo lekua baldima dago, ba, erakartzen duela talentu jakin bat, edo erakartzen duela ba, produktuen garapenean jende bat, horrek bultzatzen du innovazio gehiago, eta horrek ekarriko ditu urrengo, ba, zein izango diren urrena irabaziko duten gauzak, ez? Ez naiz hizkuntza gutxituen kontuarekin ez dizute aipatu, ez, baina hor ba uste dut ba Lemarkle komentatuen ildotik joango nintzela gehiago ba edukien produkzioan eta ekoizpenean nola inbertitu beharko dugun. Baina ez dago kasu bat bakarra erreferentea denik, azkenan segun zertarako, baldin bada produkten garapenerako, ekoizpenerako, adibide ezberdinak daude. Orduan ba, mundu mailako enpresa batean lan egiteak, ba, pixka dena ikustea ahalbideratzen dizu, baina gure gero helburuak oso ekonomikoak dira, ez? Eta horri bihurtzen zela nahiko zorrotza, ba, zer lortu nahi duzu. Orduan, horregatik esaten du daiti, ba, koherentzia hori, ba, helburu oso konkretuak eta neurtu daitezkenak definitzea ezinbestekoa dela, bestela despistatzen gara, ez? Ez daki galdera gai hori daukagun, bai? Bai, garazi, nik jakineko nuke plataforma hundieketan nola bizi duten, ba, azken urteetan sortu den fenomeno berri hau, youtuber, streamer eta mugimendu guzti hau, azkenean eduki sortzaileak dira, oso merkeak, oso askotan, etxetik egindako edukiak dira, baina milioika jarraitzaile izaten dituzte, edozein hizkuntzatan, euskeraz gutxi edo ia batez, baina ez dakit, estrategiari bat edagon, mehatxu bat bezala ikusten ote dituzten, kasu batutan erosten ari diren sortzaile horiek,
Bai, ba, hori dera, zinego hori, hori dena gertatzen ari da. Mehatxu bezala ez, ba, bateragarritasuna dago hor, ez? Ze azkenean funtzio ezberdina betetzen dute, ez? Ba, horietarako ba, influencer batek edo YouTubean kanal bat sortzen duenak, edo badago estatu, Zelanda Berrian badago oso kasu kuriosoa maori hizkuntzaren inguruan ba, pertsona batek sortu zuen kate bat eta bere helburua zen ba horien hizkuntza ba indigeno hori ba uztartzea jendeari iristea eta nolabait azaltzea horren garrantzia zein zen eta milioi bateko audientzia lortu du. Milio bateko lantza lortu du eta zer erabiltzen ari da horrez, ba, edukien kalitateaz gain, ba, bai dago bueno, teknologian esperientzia oso da erakargarria da. Eta horrelako goza gaude, ez daudela, ba, ez baituzte enpresa handiak urduri jartzen horrelakoek, ez? Baina bai dago nola ba, bateragarritasun hori bilatu, ba, nolako existituko dute ba, eduki ba, telesail batek hori nola konpaginatu dezakezu horrekin, ez? Eta horrelako gozak. Ez gaude, bazakit, ba, Sky baten edo Netflix baten edo eta TikTok baten helburuak oso ezberdinak dira, ez? Epe motzean behintzat. Gero etorkizuna zer gertatuko den, ziurrenik, ba, eta besteak erosiko du enpresa bat, eta ba, Netflixek erosiko du TikTok edo dena delako, ez? Horain gertatzen ari den bezala beste enpresekin. Baina hori danak egiten dutena da, ba, askotan aipatu dudan, ba, hori, ba, komunitatearen ba, zentzu edo nozio hori indartu. Eta hori ez du Netflixei lortzen, ez ba, ez behintzat ba, guri guk ulertzen dugun moduan. Bai, nik galdera bandeukan etorkizunari begira azpidatzen teknologia eta orain adibidez duela gutxi Squid Game Netflixeko telesaila azpidatziak egon zian hor bikoiztailean eta itzultzaileen lan oso garrantzitsua da, baina nolait ere modu robotiko batean edo egin zituztela azpidatziak eta aurrerakuntza asko baleude demagun zuek Sky Showtime plataforma Euskal Herriak hartzen zuenean edo halako horko edukiak jatorrizko bertsioan euskarazko azpidatziekin ba, eduki askotan euskarazko azpidatziekin disfrutatu alizateko, irutzen zaizu itzulpen onak egon daitezkela etorkizunean teknologikoki modu bizkor eta errazean sor daitezkela. Zalantzare gabe, zalantzare gabe. Showtime aipatu duzu hor, ba hor duela lau urte hasi ginen Showtimeen estrategia definitzen, eta lau urtetan azpidatzien gastuak zenba murriztu diren, ba izugarria da, ez? Agian duela lau urte, ba, kontsiderazio bat zen, ba, negozio modeloan, ba, zenbait audio bikoiztuko da, ba, 50 lurraldetara baldemagoaz, ze audio bikoiztuko da, edo zenbait ze inbertsio jarriko dugu azpidatzietan. Eta, talen esaten du moduan, zenbaki ekonomikoak ez dira erakargarriak, benetan Netflixek oraindik ez du dirurik irabazten bere negozioarekin, ez? Orduan, kontsiderazio horiek oso garrantzitsua dira, baina lau urtetan ikusi dut, ba, azpidatzien gastuak ba, murriztean, ba, beste konsiderazio faktible bada, ez, egiterakoan. Kalitatea, ba, bai, ba, beti dago ezingo da perfektua izan, ez, baina berriro no, orduan zer buru hortuna da, zer da hobeto, ez edukitzea edo edukitzea konpromiso batzuk hartuta. Eta orduan hor dago ez da, bai, da, noski errealistak izan behar gara baita ere, ba, eduki guztietan ez dela posible izango hori egitea, ez da, ez da biablea, ekonomikoki ez da biablea, ez, baina, ba, zein da benetan axola zaigun edukietan non nahi dugu, ba, baldin badakigu, ba, gutxo gara bera aurreikusten dugu, ba, zein eduki motak eduki behar dute audientzien gehiengoa, ba, gian horietan enfokatu ez. Normalean ez zien, beste gadera, zena hori gane. Teknologiara itzulita, horro oso garrantzitsua da aipatzen, aipatzen ari urtzik aipatu duen euskararen presentzia edo opadau klub esklusibo bat gaur egun hizkuntzen teknologian, oso hizkuntza gutxik hartzen duten parte klub horretan, eta bueno, zenbait lekutan euskara badago, ez? Google itzultzaile bada euskaraz. Badaude munduan hizkuntzak askoz gehiago hitzaiten dienak, eta ez daudenak klub horretan, ez? Hor, herri estrategi moduan, aipatu du Markelek, bizkat, herri estrategi moduan, oso garrantzitsua litzateke, gure tamainan gatik
ez daka logika hundirik horre izkuntza asko ez daude, orgun baina asko ez daude. Milioika izun dauzkaten izkuntzak ez daude klub esklusibo horretan ez. Hor, erre estrategi moduan garrantzitsua da kostala kosta jotea. Ze aldaketa teknologikoak eta mendik aurrera ingo diren izkuntz teknologian ingo diren aldaketa horiek, balin bago de klub horretan automatikoki gurean ere ingo dira, ez bago de klub horretan pasako gara beste 5.000 izkuntza ingo diren beste klube hortan ez. Eta hor tamainan gatik ez gaude. Ados nago hor, ez? Baina orduan hor mantentzeko baita ere norari da hori bultzatzen, norari da hori kudeatzen emaitza hoberenak lortzeko eta klub horreta mantentzeak zer eskatzen du. Zein da, pentsatzen baldin badugu hori dela gure arrakastaren irizpideetako bat, eta posible da hori izatea, orduan horre enfokatu beharko ditugu, indar batzuk hor jarri beharko ditugu, irizpide garbiak eduki, zer den guretzat balio duena, eta zein diren guretzat arrakasta lortzeko beharrezkoak diren parametro horiek. Eta hori bezala egon daitezke beste hiru edo lau gauza, ez? Horregatik esaten nuen ez dago komplikatu beharrik, ez dago denborarik, ez? Zein dira, egin behar ditugun bosta postu konkretu horiek. Eta hori baldin badu horietako bat, jarri dezagun horren lidergoa eramango duen eta horren erantzunkizuna hartuko duen norbait eta benetan borrokatuko duen sinesgarritasunez nahi duguna lortzeko, ez? Ez daki galderaren bat gehiago gelditu zaigun. Bueno, deskansu pixkat emango dizugu orduan garazi.